Kamiseta ala pijama jantzi duzu? Ala eta edo. Kaixo, eta ongi etorri. Gaur, barkamena eskatuko duzu. Haien, telefonoa, barkatu. Sentitzen dut. Telefono hartuko dut, bai, ala ez. Ez. Orain, azalpenak eman behar ditut. Bideo honetan, Ikerrek lo hartu du, eta barkamena eskatuko dio Amaiari. Honek, Ikerren janzkera bereziari erreparatuko dio. Bai? Iker, non zaude? Ai, ama, goizeko 7:00. Barkatu Amaia, orintxe noa. Hemen, gure loti ederra. Zer gertatu da? Iratzar gaioa, ondatuta dago. Iker, hori kamiseta da ala pijama. Ez, mesedez. Bideoan ikusi dugun bezala, barkamena eskatzeko, barkatu aditza erabiliko dugu. Beste modu bat, barkamena eskatzeko, sentitzen dut aditza erabiltzea da. Bi kasuetan, aditzaren ondoren izena badator, koma erabiliko dugu bien artean. Amaiak Ikerri bere janzkerari buruz egindako galderan, ala juntagailua erabili du. Hautakaria da. Horrek esan nahi du, bi aukeren artean hautaketa egiteko balio duela. Ala, bi aukera kontrajarrirekin edo antonimoekin erabiliko dugu. Hau da, bietako bat aukeratu behar dugunean. Eta aukera horiek, izenak, adverbioak, aditzak eta abar izan daitezke. Amaiak Ikerri galdetu dio ea zer jantzi duen. Kamiseta ala pijama. Horretarako ala hautakaria erabili du. Hori kamiseta da ala pijama. Ala galderetan erabiltzen dugu. Hemen beste adibide bat. Noiz joango gara? Gaur? Ala bihar? Edo juntagailuaren erabilera zabalagoa da. Edo beti erabili aldugu. Bi elementu baino gehiago daudenan ere erabili ahalko dugu. Adibidez, ingura metodoan euskaraz, gaztelaniaz, frantsesez edo ingelesez nabigatuko duzu. Zuk aukeratuko duzu hizkuntza. Bete hutsuneak ala eta edo juntagailuekin. Kontuan izan, batzuetan biak dira posible. Telefonoa hartuko dut, bai? Biak dira posible, bai ala ez, bai edo ez. Noiz joango gara? Gaur? Hemen ere biak dira posible. Gaur ala bihar, edo gaur edo bihar. Ikerrek kamiseta pijama edo alkandora jantzen du lanera joateko. Ingura metodoan euskaraz, gaztelaniaz, frantsesez edo ingelesez nabigatuko duzu. Nola eskatzen dugu barkamena euskaraz? Aukerak aurkeztu edo hauen gainean galderak egiteko, ala eta edo juntagailu hautakariak ditugu. Ala juntagailua. Edo juntagailua. Agur, eta horrengora arte.